Gabon ongi etorriak gurean gaur albistegira, gaurkoan berriro ere indarkeria matxista izango dugu izpide. Asteburuan Tolosan adingabe batek pairatutako bortxaketaren ondoren, ertzaintzak 46 urteko gizonezkoa atxilotu du gaur Getxon, haren bikotekidea mehatxatu eta itotzen saiatzeagatik. Emakumezkoa Gurutzetako ospitalean hartatu behar izan dute. Hauek eta beste hainbat gure lerroburuetan. Ehun egun bete ditu gaur Bizkaiko zaharretxetako langileen grebak. Elak ekitaldia egin du gaur Bilbon eta igandean babestu elkarteak eta pentsionistak martxanek deituta langileak babesteko manifestazioa egingo dute. Eusko Autonomia Erkidegoko aurrekontuak aurkeztu ditu gaur Jaurlaritzak. Aurrekontu proiektuaren arabera 11.000 milioi baino gehiago gauzatuko ditu Eusko Jaurlaritzak aurten, iaz baino 101,2 gehiago. Pedro Azpiazu sailburuak esan du politika sozialei eustea dela helburu, garapen ekonomikoa eta enplegu sustatzearekin batera. 1.800 lagun baino gehiago espero dira bihar Donostiako kursalean Juan Jose Ibarretxe lehendakaria eta Artur Mas Kataluniako presidente ohia entzuteko. Gure esku dago eta Agirre lehendakari zenterrek antolatutako ekitaldea zuzenean eskainiko dugu bihar. 11 telebistan arratzaldeko 6:30etatik aurrera. Nazioartean, datorren martxoaren batetik aurrera entregatuko dizkio Kolombiako FARCek bere armak Nazio Batuen elkarteari. Kiroletan Atletikek itzordu zinez garrantzitsua du ostegunean Nikosian. Zurigorriek etxetik kanpoko bolada txarrari amaiera eman nahiko diote Zipren. Bakarkako bideari ekin dio Maria Rivero musikariak, Balmasedako sortzaileak Kintxukoroi proiektu berria aurkeztuko baitu. Indarkeria matxistak zoritzarrez ez du etenik. Asteburuan adingabe batek Tolosan pairatutako bortxaketa ezagutu genuen eta ondorioz atzo 100 lagun bildu ziren Triangulo plazan gertatutakoa salatzeko. Gaurkoan jakin dugunaren arabera, atxilotutako pertsona aske utzi dute urruntze aginduarekin. Hortaz gain, igande arratzaldean ertzaintzak 46 urteko gizon bat atxilotu zuen Getxon, bikotekidea mehatzatu eta itotzen saiatzeagatik. Emakumezkoa Gurutzetako ospitalean hartatu behar izan zuten Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakinarazi duenez. Bestalde, Noka talde feministak deituta, Igorren elkarretaratzea egin dute gaur arratzaldean, asteburuan zeinbait emakumezkok herriko tabernetan sufritutako erasoak deitoratzeko. Bestalde, Barakaldon 2001 geroztik herriko dokumentu eta giri ofizialetan eta ez zioen mezua azaltzen zen. Gaurtik aurrera mezu hori aldatu egingo da EH Bilduk egindako proposamenaren arabera eta EAJak zein irabaziren babesa jaso ostean, beldur barik logoa azalduko da Barakaldoko herriak ofizialki esleitzen dituen dokumentu guztietan. Ekonomia gaiei helduta Bizkaiko zaharretxetako langileen grebak 100 egun bete ditu gaur. Elak ekitaldia egin du egoera salatzeko Bilbon eta bestalde igandean pentsionista martxanek eta babestu elkarteak deituta mobilizazioa egingo dute. 100. greba eguna egin dute Bizkaiko zaharretxetako langileak. 2016 martxoan hasi zuten greba ela sindikatuak deituta. Langile kopurua handitzea, 35 orduko lanaldia eta 1.200 euroko soldata da langileen eskaera. Onartu ez dugu euki bai diputazioetik eta bai patronatik proposamen bat benetan gatazka hau bukatzeko, ez? Eta bueno, diputazioa behin eta berri esaten dau, ba, proposamen bat dagoela mimbrea eta gozela sinatzeko eta ez da ala, ez? Diputazioak astu etxen dau, berari tokaten jakona, kasuntan dala, ratioat eta kalitatezko zerbitzuak garantizatzea, ez? Eta hortan ez dago, 5.000 langile inguru daude greban eta nagusiki emakumeak dira Bizkaiko erresidentzietako beharginak. Hauen arabera generoa da arazoaren konponbide esaren arrazoi nagusia. Un conflicto que estamos diciendo claramente con cara de mujer y que también creemos que no se acaba de solucionar porque somos mujeres.
hauei babesa adierazteko asmoz, babestuk eta pentsionista martxanek manifestazioa deitu dute datorren iganderako. Kezka handia daukagu nola ari den antolatzen zaharren hartatzea. Ez dugu uste behar beste bide, errekurso, jartzen denik gauza hori behar den duintasunarekin egoteko. Familia egoitza batean daukat, eta bueno, ikusten dugu egoera penagarria dela. Gero komentatzen ari direna da, erabat etxita daudela, indar barik, eta oso gogorra da. Hainbeste egun eraman da eta erantzunik ez. Pensionistak martxan jubilatutako jendea garela. Horrek esan nahi du, oso hurbiletik jarraitzen dugula zaharretxetan gertatzen ari dena. Gu gara, hain zuzen ere, urrengo bezero potentzialak. Ez dugu aurre pausurik ikusi eta aldaketarik eta sufritzen ari gara, ikusten dugulako gure zaharrak edo gure familia, gure nagusiak, ez dutela behar bezala, ez daudelako behar bezala zainduta. Gizarteak parte hartu behar duela uste dugulako hain luze doan gatazka honetan. Zaharretxeetan dagoen egoera benetan kezkagarria iruditzen zaigu eta. Bi eragile hauek bakarrik ez eta Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak eta sindikatu ugarik bat egin dute manifestaziora. 26ko manifa hori babes handiko manifa izango da. Aldaketa behar dugula eta denok denon onerako izango da, ze dugu nahi dugu sistema hau guztiz aldatzea. Horrekin batera, osasun zerbitzuetako privatizazioa gaitzetze dute Osakidetzako sindikatuek. ELA, LAB, SATZE, ESK, Komisiones Obreras eta UGTek mobilizazioak egin dituzte gaur Bilbo, Donosti eta Gasteizen osasun zerbitzuen privatizazioa deitoratzeko. Osakidetzak jarrera aldatzen ez duen bitartean mobilizazioak antolatzen jarraituko dutela ohartarazi dute. LABek, gainera, gaur Elorrioko Metal Smelting enpresan hildako langilearen heriotza salatu du. Bertan, enpresa horretan dagoen prekarizazioa, langainkarga eta presioa salatu ditu sindikatu abertzaleak. Bestalde, herri akusazioak erantzunkizun penalak eskatu ditu Kutxabank auzian. Mikel Cabiecesi egineko ordainketak ezagutzen zituzten arduradunentzat erantzukizun politiko eta penalak eskatu dituzte LAB, SK, Steilas, Bizkaiko N, hiru sindikatuak, pentsionistan martxanek eta EKA kontsumitzaileek elkartek osatutako herri akusazioak. Herri akusazio honek bi edo hiru urte arteko kartzela zigorrak eskatu ditu. Kutxabankeko iruzurreko zuzeneko egileei. Baina era berean, hauen berri jakin eta BBK-ko patronatotik eta zuzendaritza organoetatik honen jakitun izan zirenei ardura penal eta politikoak eskatuko dizkiegu. Gure ustez, orain arduradun politikoei dagokie aurpegia ematea eta beraien ardura hartzea. Beraien gardentasun diskurtsoak eta ustezko zintxotasuna ez datoz bat harria bota eta eskua izkututsuarekin. Gasteizen, bestalde, Eusko Autonomia Erkidegoko aurrekontuak aurkeztu ditu Eusko Jaurlaritzak. 11.000 milioi euro baino gehiagoko gastua aurreikusten da, iaz baino 1,2% gehiago. Pedro Azpiazu sailburuak nabarmendu duenez, aurrekontu hauen helburuak politika sozialei eustea, garapen ekonomikoa sustatzea eta enplegua sortzea dira. Hori uste dugu, bai, bueno, murtzietaik ez da ongo, hasiko da aurrekontuago presupuestatuen urtekoak ez dakit asko ez euneko bat edo bia hor inguruan ibiliko da, bai eta guztiz ere gu izango gara la pentsatu kapaz gure helburua lortzeko datorren urterako, ez? Gastu soziala mantendu eta bultzaka bat emon ba, politika ekonomika hori o enpresa laguntzari, edo, bueno, uste dut horrek eusek egingo duzela eta, bueno, hori da
gure asmoa behintzat. 2015ean gailurra jo ondoren 1,5% jaitsi dira esportazioak Hego Euskal Herrian. Araba da esportazioak handitu dituen lurralde bakarra Mercedesen modelo berriaren eskutik. Bere biziko ikusmina sortuta 1800 lagun baino gehiago bilduko dira bihar Donostiko kursalen Juan Jose Ibarretxe lehendakariak eta Artur Mas Kataluniako presidente ohiak eman behar duten hitzaldia entzuteko. Gure eskudagok eta Agirre lehendakari zenterrek antolatutako ekimen hau 11 telebistak zuzenean eskainiko dizue bihar arratzaldeko 6:30etatik aurrera. Ibarretxe lehendakariak 4 irabazi zituen hauteskundeak. Horiek gaur izango balira Eusko Autonomia Erkidegoan iraganden irailaren 25ean izan genituen emaitzekin alderatuta, aldaketa gutxi izango genituzke, izan ere Eusko Jaurlaritzaren soziometroak gaur kaleratutako datuen arabera, Eusko Alderdi Jeltzaleak irabaziko lituzke berriro ere hauteskundeak, kasunetan 29 eserlekurekin, EH Bildu izango litzateke bigarren 18, hirugarren postuan Elkarrekin Podemos azalduko litzateke 10 ordezkarirekin, hortaz 100 dituenak baino bat gutxiago, eskaini hori EAJ-rentzat izango zan Bizkaian, eta Alderdi Sozialistak zein Alderdi Popularrak 9 eserleku mantenduko lituzkete. Sarek agerraldi egingo du ostegun honetan Madrilen 2015ko urtarrileko manifestazioaren ondoren Guardia Zibilak kendutako dirua itzultzea eskatzeko. Hainbat eragileren babesarekin joango dira Sareko kideak ostegun honetan Madrilera, hala adierazi du Sareko kidearen Teresa Todak gaur Infosazpi irratian eskainitako elkarrizketa batetan. Bai, oso gorra, eta da hori pues nik orain komentatzen nuena, nik uste dut kalte egin diela, ala eta zizere, irudi hau hain zabaltzea Guardia Zibilari, kalte egin dio, zeren, ja, inoiz ez dira, onartuta izan Euskal Herrian, eta orain are gutxiago, porque ezke da hain miserablea, osea da miserablea, sindikatu batean sartu, dirua lapurtzeko, porque hori da lapurketa zikina, ez dauka beste izenik. Ez dauka beste izenik, eta hori bueltatu behar digute. Ez dago besterik, justizia balego gaur, orain, momentu honetan, bueltatu beharko lukete, ez? Eta laberi ere, begindako kalteak ordaindu, eta hori, baina zer egin behar duzu ordun? Orain, dirua jasotzen duzu, ba, normal, gainera gu aurreko egunetan ezak gendun. Ba, dirua jasoko dugula, gastuak aurre egiteko, liburuzka pagatzeko, osea, hori oso garbiki esan da dago. Eta aurkezten dute, pues como da zerbait, ilegala, zikina, ez dakit, hola irudi, horregatik esaten dut, hemen dago, zikina psikologiko bat ere ari dira garatzen. Gaur batemati irakurri diot konparaketa ez da, ba Elizan zenbat urte daramatzaten hor txampona jasotzen esaterako? Adibidez, hori izan daiteke bat, ez? Baina nik uste dut, Estatu Espainolean zehar, Frantziako estatu guztietan, hori, horako manifetan eta horako gauzetaz, antolatzen direnean, beti jasotzen da dirua. Osea, edo zein tokitan, edo antolatzen dira jaiak, ezke ez dakit oso normala da, ezke esan dudan bezala, gu ez gara aberatzak. Osea, errepresioak ikuitzen den jendea askotan, ez da jente aberatza, eta oso zaila da dirua lortzeko, eta nahikoa daukate zenideek duten zamarekin, bidaietan, despertsoak eragindako kalteak, kozeak, nahikoa dute orain olakoak ikustera ere. Ezke, nahikoa da, benetan. Espetxe politikarekin jarraituz, Donostiako udalak adierazpen instituzionala onartu du gaur, Sara Majarenas presoa bere alabarekin batera egon dadila eskatzeko. Izar txikiak 3 beteko ditu datorren martxoaren 2an, eta ondorioz bere amarekin egoteari utzi beharko dio. Bestalde, Sortuk larri gaixo dagoen Oier Gomez presoaren askatasuna eskatu du gaur.
eta ostiralean Bilbotik Parisera martxa antolatu dute 86 egun zigor ziegan daramatzan Arkaitz Agirre Gabiria Santutxuko presoaren egoera salatzeko. Ostiralean hainbat mobilizazio izango dira Euskal Herri osoan dispertsio politika salatzeko eta egun berean 11 telebistan gaueko 10 terdietatik hasita aterabidetik dispertsio metraia dokumentala eskainiko dizuegu. Bertan Gernikako hainbat herritarrek sakabenaketaren ondorioz pairatzen dituzten efektuak eta espetxe politikak herri oso bateko bizitzan daukan eragina aztergai izango duzue. Gizarte gaietan Portugaleten merkatua proiektua ezagutu nahi izan dugu. Herri ekimenetik abiatuta, hainbat ekimen eraldatzaile martxan jarri dituzte ezkerraldeko herrian. 2013 urtean udalak plan urbanistiko bat egin zuen alde zarrerako, eta konturatu ginen, pertsona batzuk konturatu ginen, plan horretan jasotzen ziren neurri batzuk, auzokideei eragin handia egiten ziela, ez? Auzokidek batu eta udalak aurkeztutako planaren aurka eta alde zaharra biziberritzeko asmoz aldarrikapenez jositako mobilizazioak egin zituzten. Plana gelditzeaz aparte lortu genuen auzokien elkarteen bitartez udalarekin hitzarmen bat sinatzea, auzokide herritarren bitartez, asamblea baten bitartez merkatuari berriro bizitza emoteko. Umeak, zaharrak, gazteak, mundu guztia egon zen hemen lanean leku hau atontzeko, ze azkenean hori 5 urte egon zen utzik eta behar zituen konponketa eta gauza pila bat. Eta gero asteburu horretan egin genuen jai moduko bat eta aurkeztu genion herriari zein zen gure proiektua bai merkatuarentzako, baita alde zaharrarentzako ere bat. Bi urte hauetan egin dira ekintza pila bat denetarik eta nik ez dakit, txikigunearekin hasi ginen oso potente eta horrek hartu zuen referentzia nahiko handia, ze Portugaleten ez dago plaza estali bat. Eta hortik sortu zen kriantza talde bat, eztabaidatzeko pizka bat zelan esten ditugun gure umeak, zelan antolatzen ditugun familiak, eta horren inguruan nahiko potentzia handia hartu zuena. Gero liburutegiarekin hasi ginen bebai hasieratik. Gero bebai tailerrak egin dira antzerki, dantza, joskintza, yoga, orain daukagu om chanting tailer bat. Bakoitzak dauka bere konpromiso baia, dauka bere ekarpena egiteko modua eta hori oso garrantzitsua iruditzen zaigu. Orduan nahi ditugu bide guztiak irekita izan eta bakoitzak bere esparrutik egiten dio ekarpena, bai espazioari, bai agendari. Merkatua bizirik eta bi urte bete bat ditu ere, oraindik auzotarren auzoa bizi berritzeko asmoak bizirik dirau. Nola eragin, ez? Hori da gure burua ustea. Gainera nik uste dut hau dela gure bigarren urtea, ez? Eta konturatu gara merkatua ja berez bizitza propioa duela, tailerrak, kurtzilloak. Baina gero, gure helburua ziortzak esan duen bezala auzoan eragitea zen, ez? Orain gaude hausnarketa hori egiten, ez? Prozesu horretan gaude. Nola merkatutik auzoan eragitea. Uste dugu modu batean eragin duela, ez? Kultura egiteko espazio alternatibo bat eraiki dugu Portugaleten eta hori noski auzoan eta herri osoan eragiten du, baina auzoaren egoera berdin jarraitzen du, ez? Hori, komertzioa, etxebizitza eta horretan gaude, pizka bat pertsona ezberdinekin hitz egiten, banan-banan, ber nola egin dezakegun, ez? Agian sinergia bilatzen, ez? Auzokideekin, tabernariekin, horretan gaude.
Bestalde, Nafarroan euskara etorkizuneko apostua dela nabarmendu du gobernuak. Euskarazko hezkuntzak gora egin du Iruñerrian eta iazko mailari eutsi dio hegoaldean. Populazio handieneko auzoetan asko hasi da D ereduko matrikulazioa, Antzin eta Herriberrin euskarazko lerroa jartzea galdegin dute eta ikastolak datu hauekin oso pozik azaldu dira. Eta ikastoletatik unibertsitateetara, izan ere, egun hauetan, herri unibertsitateak antolatu dituzte Euskal Herriko kampus ezberdinetan. Hainbat dira bertan jorratzen ari diren gaiak eta biharko egitarauari erreparatuta, Sahamesen adibidez, klase borroka, geopolitika edo lanaren banaketa izango dute izpide. Nazioarteko gaiei helduta, datorren martxoaren batetik aurrera entregatuko dizkio Kolombiako FARC gerrilak bere armak Nazio Batuen elkarteari. Arma guztiak ekainean emango dituzte, prozesua hiru epeetan bukatuko da eta lehendabiziko fasean fusilak, ametraiadoreak eta arma laburrak entregatuko dituzte. Estatu batuetan aldiz, hainbat dira Donald Trumpen kontrako mobilizazioak. Presidenteak azken orduetan iragarritakoaren arabera, paperik gabeko herritarrak estatu batuetatik kanporatzeko prozedura azkartuko dute eta ondorioz protestak New York, Boston edo Chicago bezalako hirietara hedatu dira. Eskozian bestalde, independentziaren inguruko bigarren erreferendumaren aukera mahaigainean dago. Horiek horrela, baiezkoaren aldekoek euren indarrak biderkatu dituzte 2014ko galdeketan ezezkoaren aldeko autua egin zuten horiek konbentzitzeko. Izan ere, Brexitaren ondoren ezezkoa eman zuten askok orain euren jarrera birplanteatu bai dezakete. Kiroletan Atletikek itzordu garrantzitsua izango du ostegun honetan Zipren. Zuri-gorriek 3-2 abantailara emango dute Nikosiara, baina orain arte etxetik kanpo erakutsitako maila hobetu beharko dute Europan aurrera egiteko. Valverde Kadurizen baja izango du, baina badirudi Aymeric Laporte jokatzeko moduan izango dela. Gaurkoan Lezamako prentxaretoan Mikel Valenciaga izan da protagonista nagusia. Bueno, guk bihatzen egin gana hori da, ez, oreka hori lortzea eta bueno, horren bila gabiltz eta bueno, ba, konstiente gea eta badakigu ba iritsiko dela. Bez, nik uste iritsiko dela, irabazten deun egun hori eta nik uste horretik prekubauta daude ez dela irabazten, baina nik uste zama hori ez daukeula burun. Bueno, partidu oso garrantzitsua da eta egia esan ba, UEFA Europa Ligeko lehenengo eliminatoria eta bai, egia esan, ontxe bertan daukon partidurik garrantzitsuna da. Bueno, errenta txikia dara magu, baina bueno, emaitza oingo ze gure alde dago eta bueno, nik uste ban partidun hain da, ba, nik uste pasako dure eliminatoria dago eta bueno, behai egia ez, arriska behar dutenak. Bai, ala da. Azkenen bakigu, bueno, ze kanpotagoa zen. Han, bueno, gauzak oso zer jarriko izkigute, bai barrun eta bai afizioak ere. Eta, bueno, guke inbardeguna da, ba, gure partidua jokau. Esan dezun bezala partidua oso garrantzitsua da, guk Europa League hontan esperantza hundik jarrite ditugu. Eta bueno, partidu oso garrantzitsua, eta bueno, ba, danok nahi duen bezala eliminatoria pasatzea. Atletik Fundazioak antolatuta martxoan Zinkin futbol jaialdia burutuko da Bilbon. Bertan futbola eta dokumentalgintza batzen dituen ekimen honen bitartez, Nepaleko emakumezko futbolarien errealitatea ezagutu edo Islandiako taldeak iragan den Eurokopan egindako balentriaren inguruko informazio gehiago ezagutu ahal izango dugu. Bilbon jarraituz hiriko kultura alternatiboa aditzera eman asmoz, Bilbao The Tournament gida aurkeztu du Oian Sánchez artista eta ikerlariak.
Bilbao de Tournament espazio eta praktika artistiko kulturalen katalogoa aurkeztu du Oiane Sánchez artista eta ikerlariak. Bi liburuzkak eta mapa batek osatzen dute lan hau eta Bilboko aukera kultural alternatiboa erakustea du xede. Espazio ezagunenez gain badauz ba alako proiektu espazio alternatiboak direnak eta katalogoaren irakurketa behintzat ez da ba, gida arrunta baten irakurketa, baizik eta agente bakoitzak edo taldelan bakoitzak ba, bere ikuspuntu berezia ematen du. Erakusketa martxoaren 5 arte egongo da ikusgai Bilboko Rekalde aretoan. Sorkuntzarekin lotuta, sektore honek pairatzen duen prekarizazioa ikustarazi nahi du EH Bilduk Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan antolatu dituen jardunaldi batzuei esker. Herri honetan sortzaile gehiago dago kultursalean baino. Halan da datua eta halan jakinarazi digute kultur eragileek eta sortzaile horietatik zenbat bizi litezke kulturati bertatik? Ba, apenas. Horren guzti horren inguruan berba egiteko hiru batzar antolatu ditugu Bizkaia, Araba eta Gipuzkoan da. Horretaz ari gara kultur eragileekin, eurek ere badatoz gurekin, orain lortu behar duguna da ardatzak zehaztea, jakitea zein da norabidea, zelan konpondu liteken hori herri honetan sortzaile asko egon dadin, gaur egun dagoen bezala, baina sortzaile horiek prekarietatean bizi ez daitezen eta herri honetan gero eta kultursale gehiago egon dadin. Eta musikari dagokionez, gaur ezagutu ditugu datorren udan Lakuntzan ospatzekoa den Atortxurrok elkartasun jaialdiaren 20. edizioan parte hartuko duten beste hainbat talderen izenak. Besteak beste, zerrenda luze baten baitan, Amparanoia, Esian, Lendakariz Muertos, Riot Propaganda, Leiotikan, Def Kondos edo Orekateekixen izenak azaltzen dira. Eta Atortxurrok jaialdia baino, hilabete batzuk lehenago, ostiral honetan, martxoaren 24an, ezagutuko dugu Maria Riveroren diska berria. Kintxukoro izena jarri dio Balmasedako sortzaileak bere proiektu berriari. Hauetan, ba, 9 diska grabatu ditut, Apurka, Ziroka eta Utsa taldeekin. Eta, bueno, gaur nire bakarkako proiektu aurkeztera nator, Kintxukoroi. Kintxukoroi, japoniar kulturan, keramikan, erabiltzen den teknika bat da, eta, bueno, ba, hau da, objektuak apurtzen direnean, zati horiek berriro berregiten direnean, ba, arrakalak disimulatu beharrean, egiten dutena da, arrakal horiek urrez bete. Orduan, bueno, apur bat agerian uzten du, edo filosofia bada, ba, zehozer apurtu danean eta berregin denean, politago eta indartsuagoa dela, ez? Eta bueno, iruditu zitzaidan bizitza filosofi polita eta bueno, nahi izan dut bebai nire lanari edo nire bizitzari bebai ba, izen hori eta filosofia hori. Bueno, Kintxukoroien dela ja, hilabete nahiko txoa zizala edo behintzat seriotan, ez? Ze, bueno, azken urte hauetan proiektu ezberdinetan egon naiz, guztietan parte aktiboa izan dut, ez? Komposatu izan dut, produzitu izan dut, grabatu izan dut, baina ba neukan hor, ba, bueno, ni neu, publikoaren aurrean bakarrik agertzearen erronka hori, ez? Eta beldur hori be bai, baneukan. Orduan, bueno, ba, erabaki nuen ondela, bueno, agian ja urte bat pasada bai. Erabaki nuen aurrera egitea proiektuarekin eta Kintxukoroi martxan jarri nuen. Bueno, ba, japoniar kulturan bezala, nire bai nebre arrakalak urrez bete nahi nituen eta kantu bihurtu, ez? Orduan, hasierako ideia bazan diska bat egitea ni neu bakarrik. Ni neu grabatu, ni neu gitarrarekin, pianoarekin, dana dalakoa, ez? Baina, bueno, ba, bizirik dagoen edozein gauza bezala hau ere aldatu da, aukera berriak sortu zaizkit bidean, eta bueno, erabaki dut proiektua handiago egitea edo, eta, bueno, oin ja ez da izango diska bat, baizik eta proiektu irekin. Bueno, proiektu hau ardatz ezberdinak izango ditu, ez? Bat, ardatz bat da izango da hasierako idei hori, hori mantendu nahi dut. Hau da, nahi dute konpartitu jendearekin zelan sortzen diren kantak, ez? Nik gitarrarekin edo nik pianoarekin eta punto. Orduan, ba,
proiektua holan bebai hasi nahi dut, ez? Eta argitaratuko dut otsailaren 24an, bueno, ba NB Giradarekin sortutako bideoa, Aritz Petralandarekin batera sortutako bideoa, non ni neu agertzen naizen bakarrik gitarrarekin. Iaia ez dago mikrofoniarik, ez dago teknologiarik, orduan bueno, ba hori da proiektuaren ardatza. Eta gaurkoan Enkore talde bilbotarraren doinuekin agurtuko gara, iragan den larun batean Kalera Rock jaialdiaren baitan eskainitako kontzertuaren harira bideoa egin du Errekaldeko taldeak eta beraiekin utziko zaituztegu. Gure partetik besterik ez, gabon pasa. Saldoz digutenean hipotekatu genuen gure zoria. Atzan hor bagina lesaiatu ginen ametxei galbidea barkiztatzen targirik etzen. Isiltasun oio bat denagako dugu Kimbe te de todo y yo tengo saquelas sentir.